Bueno, horretara hurbildu gara, hemengoa baita, UPV Saskibaloi taldeko jokalarietako bat, badakizue, UPV aurten duela astebete, emakumezkoen bigarren mailatik lehenengora igo dela, beraz, horrexegatik taldeko jokalari batekin egotea iruditu zaigu, ezta? Eunate Otegi, egunon? Egunon. Zemuz? Ondo, postik, oso postik igoeragatik, orain ospatzea falta zaigu. Zorionak, Eskerrik asko. Denbora bikaina zen dela, ez? Eskerrik asko. Hala ere, azken aurreko partidon zuk min hartu zenuen, atzo zizkizuten probak, zer dezu? Oraindik ez dakit ezer, resonantzia bat behar diate, deitu behar diate Frek onartu egiten dula, eta, bueno, itxoetea, baina medikoak esan dit igual, nire antezedentak ikusita krustatua izan daitekela. Nola hartu zenuen berria? Nola hartu zenuen berria, ez dakit, espero zenuen bi aukera horiek? Ez nuen espero, han lesionatu nintzenean, fisioak eta hango medikoak esan ziaten etzela ezer. Igual datorren hurrengo egunean esnatuta ja nuela minik izango, eta igual jolasteko aukera eta izango nuela, baina nik banekien eta entrenatzaileak ere bera aurpegia ikusita ze grabe izango zela, ze azkenean nik min hartzen detenean eta kejatzen naizenean nahiko larria izaten da, bestela ez naiz edo zer gauzagatik kexatzen. Eta, oraindik itxoin barko da, ez agiteko zehazki zer den? Astebete barru ingo diate resonantzia eta gero 48 ordu itxoin behar dira amaitzarako. Bueno, espero dugu hain larria ez izatea bintzat, ez? Bai. Hala ere, pentsatzen dut orain zure momenturik onena ez dela izango zuretzako lesioagatik eta, baina denboraldia ikaragarri izan da, eta pentsatzen dut gozatuko zenuela hasieratik orain artekora. Bai, denboraldia oso ona izan da, lan pila bat egin dugu, gogor gainera, eta hori, errekonpentzia ere lortu dugu, baina hori daukat, un sabor de bocas, pues, amargo y dulce, osea, alde batetik oso ondo igogea dako, baina bestetik igual orain daukat nik lan handiagoa, baina bueno, postik nago. Bueno, liga regular bikaina egin zenuten, lehenengo postuan, igoera faseare bikaina, eta denboraldi osoan 3 partida besterik ez dut galdu. Bai, 3 partida bakarrik, eta bi egia esan nahiko errexak zirela galdu ditut, ez genitula galdu behar, baina bueno, lehenengoa galdu genuen azkenean urduritasunak eta gukenekan meta bat jarrita fasean egin duela jolastu, kriston nerbia genituen eta azkenean faiatu genuen. Baina, bueno, iritsi gehan bezala, ondo iritsi geha, atope danak, eta berezita, lortu dugu. Eta azkeneko partida hori, etxekoen kontra, ez? Cáceresen, beraien aurka. Okerrena izan dela, gainera oso gogorrak, ze publikoa zegoen gainean, denbora osoan, eta geneukan, nire ekipokoak lehen urtean, jolastu zuten ere etxekoen aurka Huelban, eta ere, kriston nerviak zituzten, ze lehen urtean galduta, zeukaten, zingo dugu aurten, baina, bueno, entrenatzaileak asko motibatu gaitu, optimistak izan geha, eta aurrea egin dugu. Eta beste datu interesgarri bat eta esanguratsu bat da, etxean ez duzulta galtzen 2011 urtetik eta 31 partida uste direla ez dutela gaskan galdu, ez? Ikaragarria da, datu hori. Bai, oso, baina, gero, etxean oso fuertea geha. Etxean badakigu, etxeko partidak beti irabazten behar ditugula, eta ere gainago gure publikoarekin. Ez da jende asko juten, baina juten den jendea dago 100% animatzen, eta hori behar dugu. Eta beraiengatik egiten dugu. Hala ere, 31 segida hori lortzea zaila da, Eta espero dugu, datorren urtean, berdin jarraitzea. Zaila izango da, baina tira, hainbeste lortu baduzu zergatik ez. Denboraldi hasieran espero zenuten liga eta denboraldi on hau egitea? Bai, realistak izan behar eta bai. Ze azkenean daramatzagu 4 urte proiektu honetan, eta 4 urteetatik poliki-poliki lan hau egiten. Eta azkenean 3 urte daramatzagu fase astensora juten, lehen urtean ja finala jolastu zuten nire ekipokoek, nik ezin izan nuntzen kanpoan egon, eta aurten ja izan zen. Aurten bai edo bai, igo behar geha. Eta horregatik indegu lana egunetik egunera, fasera ondo iristeko eta fasea irabazteko, irabazti dugun bezala. Azken urteetan aipatu duzu iritsi zarete fase horretan, ez duzu lortu igoera. Klubak azken urteetan egin duen lanaren saria bezala izan da edo? Hori da, beraientza da saria azkenean. Guk egiten dugu lan, eta guk bida ditugu helburu batzuk, baina saria beraientza da. Beraiek dute lan pila bat, motibatu gaituzte pila bat, eta beraientza da saria. Eta orain, gure estra hori ematen diguten, eta saiat lehenengo mailara egotzean. Aipatu duzu, lana, urte askotako proiektuaren saria,
zein uste duzu dela talde honen giltza, arrakastaren giltza zein izan da? Gauza horretaz aparte, talde gaztea duzu, esperientzia handikoa, hemengo jende askorekin. Esfortzua, da eguneko lana. Egiten dugula egunero lana eta saiatze gara danak egunetik hobetzea eta indar gehiago jartzea taldean eta denak elkartuak lan egitera. Azkenean denak daukagu helburu berdina eta denak goaz bide berdinean aurreraka. Azkenean da esfortzua sartzen dugunak, orduak eta ilusioa, irabazteko ilusioa daukagu. Entrenatzaileak ere azuk epatzen zuen beti taldean indar hori, ez? Jokalari garrantzitsuago badituzue, baditugu biru... oso jokaldi hona indutenak, baina taldearen garrantzia aipatzen zuen beti entrenatzaileak. Bai, hori da. Bi hiru pertsona ditugu fitxatuak klabe bezala, baina azkenean inguruan dauden Julen Olaberria, Ondintza Duriz, Leire Diaz eta hauek ere ja baukate solido bezala, solidotzat hartzen dira eta badukate bereien aportazioa ere bai taldean. Gero aipatu ere Maria Trueba eta Edurne segez berriak direla, baina beraien gauza ere egiten dute taldean. Eta zer suposatzen du adidez, Julen Olaberriak 10 urte daramatza klubean, entrenatzaileak zer esanik ez, kluba sortu zenetik, 20 urte edo badira, hasieratik dago bera, zer ematen dio taldeari olako jendia aukitzeak ez? Solbentzia bat ematen du, sendotasun bat. Azkenean, hasierako egunetik bukaeraraino egoteak ematen du segurtasun bat eta beraiek hor egotea, zaude beti con pies de plomo, tiratzen dituzu. Zuetzat zer suposatzen du unate lehenengo mailara igo izanak edo? Asko. Nire bizitzan enuke imaginatuko inoiz, bigarren mailan egongo nintzela jolasten, eta ere gutxiago ja fase bat lortu eta lehenengo mailara iristea. Niretzat da sorpresa bat, oso polita, nire bizitza osoan gogoratuko detena, eta nire seme alabei kontatuko dietena. Azkenean argazkiak hor daude eta etorkizun batean kontatzeko oso polita da. Lasaien hasi zinen, okerrez banago, gero bera-beran 4 urte egin zenitun, eta orain UPV-era, pentsatzen dut zure ibilbideko momenturik onenean edo gozarela, edo nola ikusten duzu? Bai, orain nago onenean. Azkenean urte horiek daramatzat lan egiteko eta progresioa lortzeko, baina orain nago momentu onenean, eta ikusten da fasearekin. Orain oso onenean ere zelanarekin, baina saiatuko gea hori aldatzen eta tope aurrerak egiten. Hala ere, pentsatzen dut aurreko etapa horitatik ere hasiko ez denuela eta kariño handiarekin begiratuko diozula, zure hasierari eta guztiari. Bai, hasieran pretemporada eta hasierako partiduak oso onak izan ziren, eta urte osoan zehar lesioekin aurrera atzera, baina berdin du, aurrera kain dut, hobetu dut asko, eta hobetuz jarraitu nahi dut. Noiztik eduki duzu hasialoiakiko afizioa, betidanik? Betidanik, txikitatik, ze gainean ere lehengusuak egiten du, jolasten du ere bai, gainera egon du Azeben eta Ana, orduan familiatik dator. Azkenean bik lehengusu jolastu dute, Osabak ere jolastu du saskialoira, eta familiatik, eta txikitatik benga saskialoia ikustea guazen, eta hortik hasi, txikitatik izan dut esan hori. Eta zer aportatzen dizu, zuri kirolonek? Dana, azkenean beti esate, temporada bukatzean, aurten ja uste dut erretiratzeko ordua dela, baina gero berriro, utzi ondoren, udaran, berriro, nahezu hasi entrenatzen, baloia hartu, kanastara, azkenean dena aportatzen dit. Saskialoi gabe, zaila izango litzake bere bizitza, egia esan. Zuma denbora eskintzen dituzu, saskialoiari? Asko, ze atxaldetan 3 ordu entrenatzen ditugu, 3 ordu astean 4. Eta gero bidaiak, adibidez, Bartzelonara edo Madrilera asteburua kentzen dizu. Ordu asko sartzen ditugu, baina merezi du. Eta hortaz aparte baituzu beste hainbat bete behar ere, pentsatzen dut, ez? Ikasi dituzu hainbat... Aurten ja ez. Aurten libre nago, baina bai. Inditut 2 magisteritza, kiroletako modulua ere egin dut, eta hori, kirolaz gain, bai, ikasketak baditut. Esaten dutela gehienetan, kirolaz zentratzen zera, baina ez, kirolaz gain ere beste zehuzte egin behar duzu, ze ez da zure etorkizuna ere ez. Eta amaitzen goaz, baina amaitu baino lehen, pentsatzen duzu taldea erronka honi aurre egiteko moduan dagoela, lehenengo mailan jogatzeari, eta bai taldea berez eta kluba ere bai, ez? Azken urtetan ere, arazo ekonomiko direla eta paus hori ematea ezinezkoa izan delako, nola ikusten duzu egoera?
Entrenatzaileak esaten duen bezala zaila. Zaila ekonomikoki gaizki dago gauza. Baina, bueno, espero dugu politikoek laguntza hori ematea, eta ze merezi dugu, azkenean 4 urte zai izan dira, eta lortu dugu. Orduan sari bat merezi dugu. Ekipoak taldea bezala, nire ustez erronka zaila da, baina egin daiteke da. Eta 2-3 fitxaje berriekin, igual hasieran gogorra izango da, baina nire ustez helburu onda izan daiteke, eta polita. Ez dakizu oraindik beraz, lehenengo maila jokatuko duzuen edo ez? Ez dakigu ezer. Ez dakigu, hori azkenean da poliki gauza bat udan ikusiko dena, eta ea politikoek eta diputazioak laguntzen gaitun, ze UPV-ek bakarrik diru guzti horrekin ez du. Baina babesa handiago behar da, ez? Hori da, babes gehiago, eta Hondarribi dagoela lehenengo mailan ere bai, Gipuzkoako 2 ekipo lehenengo mailan egotea zai ikusten da, baina bueno, ez da ezinezkoa. Orduan itxingo dugu eta ea zortea da hon. Hala den, eta zu, azkeneko galdera egunate, zu zeuk ere aurten bukatzen duzu kontratua, baina arte ere urtez urte berritzen joan zara. Lehen epatzen zean idan, ez? Hain lesioa dela eta beldur pixka baduzula, nola ikusten duzu zure egoera, ez? Momentu txarrean izan da lesioa, baina ez du aurrera egin behar da, ez? Aurrera egin behar da, nire etorkizuna beltza dago, oraingoz. Beltza izango? Ez dakit ze pasakoan, lehenengo gauza emaitzak ze esaten diaten, eta gero poliki lan egin, eta bueno, ez dakit ze pasakoan lehenengo maila bateatzen bada ekipoa, edo 2. mailan, edo ez dakit ez zer. Bueno, ikusiko dugu, hori denborak esango du, Unate Otegi, mi esker, gurekin egoteagatik. Eta zaindu belaun hori eta lasai, ez? Ez zagoiatu gehiegi izan ere, bueno, lehenengo mailako jokalariak zeatela erakutsi duzu ez, lortu duzutelako igoera, ez? Bai, hori da, eta orain pazientziakin hartu, eta bueno, lan inber bada lan egin, eta etorkizun batean ikusiko da, non da, Eskerrik asko, Unate. Zurire, eskerrik.